Gabon. Bueno, ordeku gai ordena, 6 puntu eta parte zazpigarrena erreguek eta galderak, hasiera mangutzaku eta betiko lezengu. 2016ko abenduaren 21 izandako batzarrei dagokionak ta onartzea. Inok ezer esateko, aho batez onartzen da. Bigarren puntua, ipintzen dauena, Gernika Lumoko zarata mapa eta ekintza plana deituriko proiektu eratzeko hasierako onarpena. Dinot, ipintzen dauena, da estana, zarata mapa eta ekintza plana proiektuak egin de dauz. Izango litzake hasierako onarpena, bilena, zarata maparena eta ekintza planarena. Gai honen inguruan, proposamena izango litzateke Gernika Lumoko zaraten mapa hasierako izaera onartzea eta jendaurrean jartzea hilabeteko epean. Baita be, Gernika Lumoko egintza plana hasierako izaera onartzea. Hirugarrena, Gernika Lumoko ekintza plana dokumentua bidaltzea zarata fokuen erakunde titularrei naiz gaiarekin lotura duten gainerako administrazioei 30 egun balioduneko epean txostena egin dezaten. Bizkaiko Foru Aldundiaren ekonomia eta lurralde garapeneko sailera, Eusko Trenbide Sarea eta Gernika Lumoko udalerriko industriei. Jendaurrean jartze hilabeteko epean eta herritarren parte hartzeko tramitea gauzatzea. Bosgarrena, akorde honen kopia Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea eta zarata maparen dokumentazioa interesa dutenek eskuratu ahal izango dutela esatea Gernika Lumoko udaletxeko bulegotan eta udaletxeko webgunean ere bai. Hori da, proposamena. Gai honen inguruan esan behar dana da, badauela Eusko Jaurlaritzako dekretu bat, 213/2015koa, eta derrigortzen zaigu zarata mapak eta ekintza planak itziez, 10.000 baino bestalde gehiago dekoz. Pasadan hastien, aurkeztu gendun zarata mapa eta ekintza planan komisioan, batzorde informatiboan, eta ekarpen batzuk edo adostu gendu zen gauza batzuk, bilduko ekarpenak sartu doguz, baina hauze da jonek esan dauen moduen hasierako onarpena bakarrik. Ze dekretu hau markatzen deu, ze prozedura egin behar dan behin betiko onarpena emoteko. Zarata mapa eta ekintza planaren helburua da jakitzea ze lekutan eta ze gaitzik sufritzen edo pairatzen dugun zarata geizen edo dauzen limiteak baino gehiago pairatzen duguzenak eta horreri neurriak jartzea. El asunto es, siguiendo unos sistemas que vienen marcados por el decreto, elaborar el mapa de ruidos que determine en qué zonas y qué parte de la población, en este caso de Gernika Lumo, supera los límites establecidos en ese decreto y en función de esas mediciones adoptar una serie de medidas que se toman en el plan de acción. Son como dos documentos, uno que es la foto de cuál es la situación de la contaminación acústica en Gernika, que se tiene que medir el ruido del tráfico, el del ferrocarril y de la zona industrial. Se pueden tomar también otra serie de medidas, como pueden ser de las zonas de ocio y demás, pero los que están obligados son esos 3 focos, porque en el caso de Gernika no hay ni puertos ni aeropuertos que le puedan afectar, y a partir de ahí tomar una serie de medidas. En el caso del proyecto que se ha elaborado, que
que parte de una subvención obtenida del Gobierno vasco de 2014, se han elaborado los dos documentos en paralelo. Ha sido una empresa especializada, Audiotech, quien ha hecho todo el tema de las mediciones, hay una serie de mapas y todo esto es lo que vamos a sacar a información pública. Respecto a los planteamientos que se hacen en el plan de acción, la primera de todas las medidas y en la que vamos a empezar a trabajar pues cuanto antes es en la elaboración de una ordenanza de ruidos, porque esa va a ser la que, fuera de lo que puedan ser actuaciones de tipo estructural, vayan a marcar limitaciones que se puedan imponer pues desde horarios para las obras o medidas en cuanto a obras de calle o de horarios en las zonas de ocio y demás. Las actuaciones que se suelen plantear o que se pueden plantear de carácter más estructural van desde tranquilizaciones de tráfico, peatonalizaciones, ese tipo de actuaciones. Lo que marca el plan de ruidos es que en principio el ruido industrial no afecta a población y sí el tráfico y en parte también el ruido generado por el ferrocarril. Seguiremos los trámites que ha enumerado Jon de sacar a exposición pública y haremos un plan de participación más, no tanto para lo que es la foto, no para el mapa de ruidos, que es una cuestión puramente técnica, sino para las actuaciones que se vayan a llevar en función de ello y sobre todo para la elaboración de la ordenanza, que va a ser lo más importante, que va a marcar lo que podemos hacer a posteriori. Bai, egize da, zuk esan duzun moduan, batzordean ikusi gendun, benetan eskertzen da aurretik bai zarata mapa bera eta bai ekintza plana bidaltzea. Han bai ikusi gendun, zarata mapa dokumentu tekniko bata oso garrantzitsua da, esaten dagoelako nok, nun eta noiz egiten dauen zarata, eta horrek soluzioak ipintzeko eta nun intzididu behar dan eta argi erakusten dugu. Eta gero planaren inguruen, komentatu gendun, nahiko orokorra dela eta hor beharko litzateke herrian bertan puntu bakoitzen zer eragin egin behar dan. Eta horretarako, benetan oso gustora urten gendun batzarretik, adostu dugulako, herri segaz batera, zeintzu neurri eta nun aplikatu beharko diren. Nik bakarrik sugerentzia bat, nik uste dut dokumentu hau bera zarata mapi nahiko importantia dela eta parte hartze prozesu horregaz hasteko nik bai proposatuko neuke erakusketa bat egitea, kulturetxean ipintzea mapa hori, ez bakarrik web-orrian eta udaletxeko bulegoetan onartzeko epean, baina behin onartuta dagoela, bai eskoletatik jendea etortzeko ikustera, eta benetan jakitea jendiek Gerniken zaratie nok, nun eta noiz egiten da. Eta berriro, eskerrik asko dokumentuak garaiz bedatza gaitik. Esan dozuna erakusketarena ondo ikusten dut, baina, harin hau hori eitzen badugu, egin behar dugu esposizio bat, baina ez bakarrik planoak eta dana, egon behar dira audiotetxekoek azaltzen zer da. Eta oso komplexua da zarataren asuntoa. Eta jendeak bakarrik ikusten badeuz mapak eta hori, igual ez dugu onartuko edo ulertuko ondo, beraz, bai, hartuko gu konpromiso hori eta ingo. Bozketara pasako gara, gai honen inguruen aldekoak aho batez onartzen da. Gernika Lumoko udaleko azokan erabilera pribatiboa administrazio emakida adjudikazio zuzenaren bidez. Erabaki proposamena da, udal azokaren honako postuen ustiapenari eta erabilerari begira, erabilera pribatiborako administrazio emakida esleitzea hurrengo lizitazailei. 14. lotea, Pescados Hermana Sánchez Gernikari adjudikatzea eta hileko kanona 997
6,6 eurotan. Eta 11. lotea, Jose Antonio Lauzirikari, hileko kanona 294,25 eurotan. Bizitatzaile esleipendunei jakinaraztea, aldi berean. Hori da proposamena. Bueno, como ha dicho John, se trata de la adjudicación bajo régimen de concesión administrativa de los puestos fijos del mercado municipal. Como sabéis, el 30 de noviembre se llevó a cabo la adjudicación de la concesión de 8 puestos en régimen de concurrencia, así debe ser, por tratarse de bienes de dominio público, y ahora se propone la adjudicación de otros 5 puestos. Y el 30 de noviembre comentamos que probablemente habría habido algún despiste o malentendido entre algunos de los titulares de puestos, ya que no habían concurrido a la adjudicación, pero tampoco nos habían comunicado su voluntad de dejar el puesto. Y efectivamente pues ya han presentado toda la documentación y bueno, se trata ahora de adjudicarlo. Bai, hori zuk esan duzun bezala Iñaki aurrekoan komentatu zen, eta, bueno, honek geratu ziren, eskatu barik geratu ziren honek, eta espistagatik edo danadalakoagatik, nik gu jakin gure gemutke, ea ze baldintzatan emon jakien zau da adjudikazion direta zuk esan duzu moduen, baldintza bardinepa dire, kontzesioa hartu dauen besteren baten bardinepa die, edo ezberdina direzen, eta ulertzen dut, 5 postuetatik, ez dakit bi edo 3 diren, ze arraindegiak uste dut bideko zela batera, edo behar bada gehiago bai, 3 dekoz, 4. Eta aparte zer geratzen dire, beste 3 gutxik, osea dira, arraindegiak gehi Lauzirika esan duzu, ez? Baina 5 postu aipatu duzuz. Sí, bien, como dices, en este caso hay una diferencia. Antes fue concurrencia y en este caso va a ser adjudicación directa, pero no hay ningún problema. Quiero decir que la ley del patrimonio, la tengo aquí, la ley del patrimonio de las administraciones públicas dice que el otorgamiento de las concesiones sobre bienes de dominio público debe realizarse en régimen de concurrencia. Pero también dice que no habiendo transcurrido más de 1 año desde la celebración del concurso, si hubieran quedado puestos libres sin adjudicar, la adjudicación podrá hacerse de forma directa a quien solicite, presentando toda la documentación requerida y ahí ahora voy a responder a una pregunta que me has hecho, en las mismas condiciones que se establecieron cuando se produjo la anterior adjudicación. Los titulares en este caso a los que se adjudica, como ha dicho John, son 2, pescadería y carnicería, pero los puestos son 5 porque la pescadería lleva 4 puestos. El número de titulares antes del año pasado, hasta el año pasado, era de 13 y ahora de momento 10. Ha habido uno que se jubila, otro que me consta que trabaja en otra empresa y bueno, del tercero no tengo noticia y bueno, y todavía sigue, hay previsión de que por lo menos otros 2 vayan a solicitar en breve, pero eso no lo puedo asegurar porque todavía no tenemos la solicitud. Irakurri duzun testu horretan esan duzu, en las mismas condiciones en que se produjo la anterior adjudicación a ellos mismos o a los anteriores. Honeti ez, lehen eukidabenak lanpostu postu hori eta, bueno, astu egin jakie, baldintza batzutan hartuko ebien oinago eta 5 urte, ez dakizen bat urte pasadien, baldintza horiek aplikatzen jakiez edo besteen baldintzak? Ez, oin emon die 15 urterako, beste baldintza batzukin. Orduen, honen bi barriziek, baldintza bardine eguko dabez, horrek beste 8 dekesenak. Eta barri batzu badatoz, ba horrepe, oingo baldintza barrizik eguko dabez. Bale, eta horregaz lotute, esan duzu, 10 titular dauzela dagoeneko, 5 egongo dira orduan utzik posible, osea aukera hori, ez? 5 postu, bai. Hor badakigu enplegu planetatipe, igual zuk ez duzu jakingo da, seguro ni Jonek, bai, badauela plan bat, ez dakizen bat denporatan, 6 hilabetekoak izaten dira enplegu planak, baina ez dakite, geniken kasuan zelan planteatu da,
azokari, plaziri, bultzakada bat egoteko eta dinamizatzeko, eta, galdera da, haber, ze plan, edo zen norantza joko dauen, edo zer eukiko dan kontutan hori estudioa edo zer dan egingo dana. Bai, horren ganien, lenguan be, komente dauzkun inigo, zelan dauzen horretan, da hori diagnostiko bat egingo dela, eta gero, hortik aurrera, plantioko diela, ikusten dien gauzak. Edo, akzioak. Bai, hori aurreko garapen ekonomikoko batzorren komenten du moduen, teknikari betorko da 3 hilabeterako, Borjagaz gure merkataritza teknikari zegaz lankideko zuzenien arituko da, pasadan astean hasi izan ja, eta ja eurretik Gabonetan egon ginen galdektegi beteta prestatzen, eta gu nahi dugun egiten bada, joango gara batez bikusten, bai eskaintza eta askari aldetik ikerketa lan bat eitxe. Nahi dugu ikusi ez bakarrik postuetakoak, plaza eraikin barruko postuetako baizik eta eraikin kanpoko postuetan be, saltzaileek zenbat urte dekezen, zenbat urte ea beste lanpostu bat deken, ze askotan plazan ikusten guzen saltzaileek lanpostu komplementario bat egiten dabe, edo familiar bateri laguntzen datoz salmenta gorritzeko. Ikusi apurbet bai saltzaileek euren espektatiba zeintzu diren, euren jubilazioako ze espektatiba dekezen, hortu hori zen nundik ekartzen dabe zen, ze horbe kasuistik asko dauz, eta gero hori eskaintza aldetik. Eta eskari aldetik bai dugu ikusi, Gernikako plazara datorren jentie, ea zenbat atozen ikusten, zenbatek erosten daben kanpoan, zenbatek erosten barruan, ea behin etorritze ruta itxen dabe inguruko komertzio eta merkataritzan, hori de gure helburue 3 hiletan teknikari bategaz, inkesta bat hortik jotie. Hori de gure lan enplegu lokaletatik emongo dutzagun enfokia. Hori. Orduen gai honen inguruko osketa, proposamen honen aldekoak, aho batez onartzen da. Laugarren puntua, kontratazio espedientea onartzeko proposamena, Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak, plazak eta oinezkoentzako eta bilgailu guneak eta baita elementu estrukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko zerbitzu publikoaren kudeak eta kontratua adjudikatu ahal izateko. Gai honen inguruan, proposamena izango litzake 2.404.984 euroko gehi bez, guztira 2.740.025,74 euro gastu hau onartzea. Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak, plazak eta oinezkoentzako eta ibilgailu guneak eta baita elementu estrukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, konserbatu eta konpontzeko zerbitzua. Betetzeko kontratua emateko izango da eta kontratuaren iraupena 4 urtekoa izango da. Bigarrena, kontratazio espedientea ohiko tramitazioaren bidezkoa egitea. Hirugarrena, prozedura irekiaren bidez adjudikatzea kontratua, zenbait irizpide kontuan izan da, lehiaketa. Laugarrena, kontratu hau arautuko dituen baldintza teknikoen agiria, administrazio baldintza bereziak eta karatula be onartzea. Eta kontratua formalizatu bitartean burutu beharreko gainerako tramiteak bete beharko dire. Hori da proposamena. Bueno, komente gendun azkenengo hirigintzako komisioan, eta komisioko diktamena aldekoa da. Bueno, hirigintza batzorde horretan komentegu gendun, gure aurkakotasune edo
Bueno, horrez gain boto partikularra bezartu gendun, diktamen horrek esaten dabenan kontra edo, eta bueno, bertan aipatu gendu zen arrazoiek barriro aipatuko dodaz. Alde batetik, aurreko luzapenatan eta bebai, adieraze dugu ez gauzela eredu honegaz ados. Uste dugu, holako laburte gehi, beste bi luzatzeko luzatu aldan kontratu batek asko mugatzen dabela herri honen plangintza edo obran inguruen edo enbierdien lanan inguruen eta erabaki aldana edo. Hor ikusten dugu bi motatako lanak edo hitzen dienak, batzuk obra txikisek eta ertainek. Uste dugu, holako gastu bat onartu aurretik plan bat egon beharko zela gitzen, ez lau urte horretarako, jakin ze kale dien konpontu bidar dienak edo ze lan dien engure dienak, horrek ze gastu suposatzen da bien, eta horren arabera ikusiko balitz, hau dala modu gokizena edo udalari geizen konbeniakona, igual ikusi alko gendun, baina guk behintzat ez dugu olako plangintza luzerik ikusi, ez dugu ez da urtekako plangintzarik ikusi, eta beraz dugu beste modu batera enbiko ziela. Eta gero hor, egon aldie beste lan batzuk egiturazkoak dienak edo betikotasun bate eukin aldabenak, eta uste dugu hori holan bada eta ikusten bada gaur egun udalien dauen lantaldiegaz ez da nahiko behar izan horrek asetzeko, beste askotan indugu moduen gure iritziz edo lanpostu publikoan aldekoa da, eta uste dugu kasu horretan langile gehiago kontrate bihar badia ikusten dalako herrizen batzuk dauzela gaur egungo lantaldiek betetan ez da bezenak, horregaz guztiz ados egongo ginen. Eta hau da gure bapur bat eredu honen gainen dekogun iritzize, baina beste alde batetik eta batzordien bertan bebai mai gainen jarri gendun kontratazio honetan dokumentu batzuk falta ziela, egize da teknikarizek esan bala plegoatan bertan barruen ja sartunde dauzela, baina gu berbetan gabizen agirizek edo dokumentoak plegoetatik kanpo aurkeztu behar dien dokumentu batzuk die. Zentzu horretan eta norabide horretan gure boto partikularra eskatu gendun, idatzi bat sartu gendun hori azaltzen, eta uste dugu gauza horrek arauek eskatzen daben moduen edo arte, mai gainen geratu beharko zela puntu hau, eta behin dana egoki egon da, boskatzeko moduen egongo ginela. Bueno, yo solo comentar eso que dices, que faltan documentos. Entonces, yo creo que no es así. El expediente está completo desde el punto de vista contractual. Contiene también un informe jurídico emitido por la Secretaría de este Ayuntamiento. Toda la información necesaria y prevista por la ley aparece en el expediente, en la carátula del pliego de cláusulas administrativas y en el propio pliego también. Y repito que el expediente está completo. Si quieres, te leo también un informe de Secretaría que dice: visto que los servicios técnicos municipales han recogido los aspectos técnicos en los pliegos de prescripciones técnicas por las que se regirá la licitación, vista la retención de crédito en el informe de intervención que consta en el expediente, considerando lo dispuesto en el artículo 116 y siguientes del Real Decreto Legislativo 3/2011 del 14 de noviembre por el que se aprueba el texto refundido de la Ley de Contratos del Sector Público. Vista la legislación básica aplicable y teniendo en cuenta que los criterios de adjudicación están relacionados con el objeto del contrato a tenor de la previsión del artículo 158 del Real Decreto Legislativo 3/2011 del 14 de noviembre por el que se aprueba el texto refundido de la Ley de Contratos del Sector Público, el órgano de contratación es el Pleno. Es todo cuanto tengo que informar en Guernica Lumo y tal. O sea que yo creo que no falta nada, creo que está completo. Eskertuko gendun kopia bat posible bada. Eskerrik asko.
gai honen inguruen bozketa, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, Bosgarren puntura, zerbitzuen kontratua luzatzeko proposamena. Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak, plazak, oinezkoentzako eta ibilgailuentzako guneak eta baita elementu strukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko. Proposamena da Bidezain SL enpresari Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloia, plazak, oinezkoentzako eta ibilgailuentzako guneak eta baita elementu strukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko kontratua luzatzea ariketa zerbitzuaren esleipen berri egin arte edo horrela behar izan ez gero 6 hilabetera arte. Kontratu luzapen hau 2017ko otsailaren 2tik aurrera hasiko da eta orain arte izandako baldintza berdinek arautuko dute. Bigarrena, Bidezain SL enpresari eta udal kontratzailetzari jakinaraztea erabaki hau. Hori da proposamena. Bueno, hobe komisio berdinen komentezan, eta komisioan diktamena aldekoa da. Bueno, pues hau da, orain aprobatu dan, zuen potokaz aprobatu dan, kontratu barri bat esleitzeko bigarren edo aurrekaria, ez da, oin arte indarrian egondan kontratu bat luzatzearena, ez da. Bueno, alde politikotik, gauza berdina esango neke, biratik esan dauena, bere du talka bat dagoela, baina, bueno, zuek gehiengo dauko zuet, orduan zuen ere dugu aurrera ataratzi ez dago besterik. Eta esan aldeuke bebai, dokumentu batzuk falta direla, kasu honetan, falta da kontratatzaile eta esleipena jasotzen duenaren arteko akordioa baieztatzen duen dokumentua, eta hemen agertzen den beste informe bat bai, baina enaz horretan luzatuko. Nik bai zalantza bat sortu jako, eta zalantza hori bai agertu gendun komisioan eta oinbe berretzi gure gendun. Iñaki kaitatu dau erret dekreto bat 3/2011 dekretua, horre batzen dira kontratazio publikoko lege guztizek eta horre agertzen da oin komenta gure dutena, eta komenta gure dutena da lege horretan 303 puntu bat artikuluan esaten dugu zerbitzu motako kontratuetan 6 urte direla iraupen maksimoa, eta esaten dugu 4 gehi bat, 4 urteko kontratuak gehi 2 prorroga, hori dela gehienez luzatu daiteken edozein zerbitzu kontratua, eta ez hori bakarrik, pleguetan bertan bai ipintzen dugu, la duración total del contrato pueda exceder de 6 años. Kontua da, kontratu honek ja bete dauzela bere 6 urtiek, orduan gure zalantza da, ia posible dan legeak baimentzen dauen, guk uste dugu esetz, guri emandozkoen informazioa gure aholkularitza juridikotik, eta zinezkoa dela 6 urte bete dauzen kontratu bat luzatzie, horrek ekarriko leukelako enpresa bat bidegabez irabaztie, ez dalako konkursora ataraten kontratu bat, eta kontratuaren luzapena 6 urtekoa dela jakinda, aurretik egondala denbora, behar den moduan pleguak aurkezteko. Orduan guk eskatuko egunke, idazkaritzatik zalantza hau argitzea, eta argitu bitartean, mai gainean izte hau, guk ez dugu uste kontratu bat olan ziurgabetasun juridiko honegaz planteado daiteken. Bueno, yo creo que sí se puede prorrogar por un espacio, digamos, corto de tiempo, pero John me corregirá. Porque el artículo 35 del texto refundido de la Ley de Contratos del Sector Público orienta o inspira en el sentido de que para que no se produzca
un trastorno del servicio público en caso de nulidad del contrato, y leo, se puede conceder una prórroga provisional. Y esto está aceptado por la doctrina y jurisprudencia. Por lo tanto, el actual contratista puede continuar prestando el servicio hasta que se seleccione al nuevo adjudicatario, siempre y cuando sea en un plazo razonablemente breve de tiempo. Y bueno, como sabéis, en eso estamos, que pues hemos aprobado el punto anterior, por lo tanto no se va a alargar mucho. Y ese artículo 35 del texto refundido inspira en ese sentido. No sé si me corregirán. Y bueno, nik ez dakit, legeen ganetik ez dakit guk guri emandozkoen txostenien, guk eskatu gendun aztertzi eta emandozkoen txostenien esan duzko ezin dela, nik benetan hau abogadu batek egin duzko, guk uste dugu ondo dagoela, baina nien noa eskue zuaren gainean ipintzen, eta bai, uste dut idazkariz dela hemen azkeneko berba daukana. Eta, vamos, horrela eskatuko neuke, idazkarizik berrestie posible dela, eta posible bada, aurrera jarraituko dugu. Berretsi egiten dut, Iñakik esan dakoa, posible dela. Kasu horretan, denpora labur batean posible dela olako kasuetan, zerbitzu publikoaren jarraipena egitea. Behar izan iraunkorrak dauzenien. Kasu horretan bai. Horrek aparte aporteko goratu eskeran Arañako urtietan zepasesan. Hemen gauze batzuk izan dire, plan bat bidala, olako enpresa bat ukitzeko, bier bat da, zuzenien kontrate duzela personala udaletziek. Ni goratzen az, oin urte bi. Adjudikazioa gehi bat izen zalez. Ampliazioa eran, gehi bat eran, sortu kontrabotagoan. Bakarra izen zinien, lau edo. Lau ez, bost, ez da? Bost. Eta beste guztizio, bai ez izan gendun. Handik urte betera, entzan beste bat, eta bebai ez ez esan zen duen. Beste guztizio, bai ez sortukoa bakarrik. Da jakin du, gauze bat izen edo beste izen, zuek mantenduengo duzuela posizio hori. Da plana, da apurtxuet, ze lan eitzen duen argideku enpresa horrek. Da, beste bat, badala, nengo debena adjudikazioa, honen pliegoa gatara eta gero, lan berdinen biko debe. Ordutek izan ez da udaletzeko langileena, diferentie da. Gero egiten den lan goizera, eta gero, arratzaldera, jornada partida. Da dauz, beti dispuestos para cualquier cosa. Eta da lan diferentie. Udaletzeko langileena, brigadako nabarik, diferentie da. Antzekoa bai, diferentie. Alde batetik, ordutek izan ikusitxe. Eta gu guzti dugu lan hona izan debela, eta plana da, orokorrien, herri guztize, mantementu etxe, azerak eta beste geuse asko. Eta lan hona izan debe, dugu gorregatxik, eta dugu konkursera atzera. Proposamen honen aldekoak, kontrakoak, seigarren puntua da, hiritarrek hiri antolamendurako plan orokorraren berrikuspenean parte hartzeko programa onartzeko proposamena. Proposamena da, Gernika-Lumoko hiri antolamenduko plan orokorra berraztertzeko lanak egiteko adjudikazioa hartu duen enpresak idatzitako herritarren parte hartzaren programa aztertu da, eta programa hau 2017ko urtarrilaren 16 eta 19an gauzatutako hirigintza obrak eta industriagune batzorde informatiboan eginda, eta horrez gain aldeko irizpena ere idatzi dutela aztertu da. Azterketa hauen ondorioz proposatzen da Gernika-Lumoko hiri antolamenduko plan orokorra berraztertzeko herritarren parte hartzaren programa onartzea.
Bueno, este asunto también se trató en esta última comisión de urbanismo. Y bueno, de todos modos es algo que viene ya de bastante lejos y que, bueno, que se había estado elaborando en varias reuniones, se habéis mantenido y tal. Y bueno, pues al final se llevó a esta última comisión y bueno, pues también tiene el dictamen positivo. En el programa de participación ciudadana, que se presenta, pues los agentes que participarán son técnicos municipales, alcalde y concejales, público especialmente interesado, asociaciones y agrupaciones y ciudadanía en general. Y la estrategia y acciones a realizar, resumida por fases, para no extenderme porque esto es larguísimo, pues simplemente diré cuáles van a ser las 11 fases en las que se ha dividido la estrategia y la forma de actuación. La primera fase es el programa de participación ciudadana, o sea, la propuesta y aprobación del programa, que es lo que ahora se propone. La segunda fase, análisis del planeamiento territorial. La tercera fase, análisis del uso de la vivienda y actividades económicas. Fase 4, preavance del documento de inicio. Fase 5, avance de planeamiento. Fase 6, participación ciudadana. Bueno, ahí tendrán lugar reuniones de grupos políticos, consejo asesor de planeamiento, sesiones explicativas para el público en general y un informe de las sugerencias presentadas. Luego la fase 7, documento del Plan General de Ordenación Urbana para aprobación inicial. La fase 8, participación ciudadana, nuevamente reunión pues, de todos los grupos políticos, consejo asesor, como en el caso anterior, y después unas sesiones también explicativas. En la fase 9 es la síntesis de participación, fase 10, aprobación provisional y la fase 11, aprobación definitiva y texto refundido. A resumidas cuentas, esas son las fases. Bueno, parte hartze plangintza honen alde bozkatuko dugu, aurreko osoko bilkuretan eta batzorretan eta bebai adierazi dugu gure prestutasune lanketa honetarako, uste dugu APOa berri zen plan oso garrantzitsu bat dela, eta uste dugu bebai eroaten dabien bidie edo egokize dela. Azkenean parte hartzeko plangintza bat enpresiek egin ban bereze proposamena, guk ekarpen batzuk aintzaguz, da onartu zen azkenengo batzordien eta bai irutzeaku oso positiboa herritarran parte hartzeri garrantzi zen motie da beste esparru batzutan dekon moduen honetan bai bere biziko garrantzi zedeko eta beste bai ez boskatuko. Proposamen honen aldekoak aho batez onartzen da. Erregu eta galderak. Bai, guk galdera bat dekogu, galdera bikoitze izango zen kasu honetan, bai eskaera bikoitze bateri erantzuten dotzolako, ez? Urtarrilean 9 zen, udal honetako erregistroan sarreri emon jakon gutun bateri, gobernu osatzen dozuen partidu bizeri zuzenduniko gutun bazan. Gutun horretan adierazten gendun, apurtxuet, udal funtzionamenduen eta konkretuki aurrekontuetan gardentasuneri begire eta parte hartzieri begire urrats barrizek emotien biherri zena ikusten gendule, eta urrats barri horrek zeintzuk izen bizien eta zelanen biherko gendu zen, zeuek adostu nahi gendule, ez? Gure prestutasuna adierazi gendun horri zuri baten gainien jesarteko eta dimentsio eta garrantzi hau dekon olako gai baten ingeruen, ia gai ginen danon artien konsensusko bintzet hoja erruta bat edo gitxieneko pausu batzuk marketako, ez? Kontu da, 2 aste honetan ez dugule erantzun garbirik jaso, eta erantzun
erantzuni jaso eza horren aurrien, nahiko gendun galdetu bai EAJ-ko eramaileri edo eta besti hori zein dan erantzun eza horren arrazoi ez. Gu gebre bureri bintzet azalpen logikorik ez dut zagulako topetan, 2 aste baino gehiago pasedien honetan erantzunik jaso izen eza ez. Orden apurtxuet horixe da galderi edo galdera posible izango bazan, 2 eskari indie, 2 erantzune eskatzen duguz. Bueno, bai, hori hien bederatzi zien horri biziek bialdu zen duzena, Holanda. Da, nimintzen deuz, danak ez dut izango, horri zuri bat maigani nimini, handik azteko, gardentasuna, ulergarriagoak eitzeko, partaidetza eta bar. Bueno, niki hiruladuz esangotaz. Lehengo dakizuenez, guk etxen du, zureke igual balizorek eta zuen mongo. Gu bai, ganik bai, asko. Barrioatako bilera. O sea que nosotros hacemos reuniones de barrio desde el año 2008. Al de 6 meses de yo ser el nombrado alcalde, empezamos a hacer reuniones de barrio. Y es voluntario, quien quiere asiste y hace las propuestas de la más pequeña a la más grande, la que quiere. Hay un buzón y luego las propuestas que se hace están en ese buzón, recogemos, hacemos una ficha y luego planteamos si son cosas de obras o de cualquier cosa, pues diferentes áreas del ayuntamiento. O sea que proceso participativo sí es, y de ahí, de esas propuestas, de esas sugerencias, se saca un programa. Y decís que poner una hoja en blanco y empezar a discutir los presupuestos con una hoja en blanco. No, nosotros con una hoja en blanco no. De esas reuniones de barrio, diferentes propuestas, sale un programa electoral y nos presentamos con un programa electoral a las elecciones. Y en ese programa electoral, o sea, quiere decir que no partimos de una hoja en blanco, sino un programa que intentaremos cumplir en la medida de lo posible. Se hablaba en ese programa del Parque de Santa Lucía, que está hecho, de la pasarela de Correos a Astra, que el proyecto está adjudicado. Si buscamos o podemos financiar, lo vamos a hacer. De la biblioteca municipal hay un anteproyecto adjudicado el 28 de diciembre. Estamos pendientes de la desafección del Departamento de Educación y veremos si podemos financiar, porque sabéis que las épocas económicas como son en todas las administraciones, en Diputación Foral de Vizcaya y en los ayuntamientos, que depende mucho de lo que recaude la Diputación. Del Paselecu. O sea que partir de una hoja en blanco no. Gardentasune, o sea, transparencia. Mira, en qué gastamos el dinero se ve. Claramente se ve. El parque que he dicho de Santa Lucía, la calle Domingo Bernaola y Fernando Baunza, petición también de la gente de Guernica, que por cierto quedó muy bien. Sararte Cruz Roja, que estamos haciendo, que a mediados de marzo esperemos que esté acabado. El derribo de la Casa de los Tiros, que está contemplado en el plan general, ya está adjudicado. La ampliación del parking, porque es necesario
que también es petición de gente que va a Urbieta, en 121 plazas, que también está ya en marcha y esta primavera ya estará hecho el derribo y estará hecho el parking. El polideportivo, petición de los usuarios, que son muchos, se han cambiado este año pasado, en el 2016, el 70% del parque móvil, bueno, estático, digamos, ¿no? Las bicicletas y eso, ¿no? Pues se ha hecho un gasto de 204.000 euros. Veremos si podemos financiar el resto este año, ¿eh? Y algunas pequeñas obras de deterioro que ha habido y se van haciendo poco a poco. No todo, no el 100%, el 70% en el 2016, petición también del pueblo. O sea que la transparencia se ve en qué gastamos el dinero. Quiero ulergarriagoa, o sea, más claro o que se entienda mejor. Mira, si os acordáis, el presupuesto del 2016, el inicial, sin contar el remanente, fue de 17.031.200,89 euros. Y el presupuesto de este ayuntamiento es fácil de entender y al que no entiende hay que explicar. Lo mismo que hacen los profesores en la escuela, ¿eh? Hay que explicar, si alguien quiere saber y no entiende hay que explicar. Pero fundamentalmente son 5 cosas. Una, el capítulo 1, que es el capítulo de personal, que son los sueldos. 4.727.734 euros. Casi el 28% del presupuesto. Eso la explicación tiene, no, hay una gente que trabaja, tiene unos sueldos y hay que pagar. Capítulo 2, que es el más grande, el de gasto corriente. ¿Qué hay en el capítulo 2? Pues ahí está la limpieza viaria, la recogida de residuos, la limpieza de escuelas, la jardinería, el alumbrado público, la calefacción de los edificios públicos y de las escuelas, hay tema de fiestas, hay tema de medio ambiente, y eso es 6.126.791 euros y representa 35,99%. Tercero, es el capítulo de transferencias, cuánto se dedica a deporte, cuánto se dedica a cultura, eso son decisiones políticas, sí, más cantidad o menos cantidad, mancomunidad de servicios sociales, y eso son más de 4,5 millones. Y los bancos, intereses de los diferentes préstamos, que conste que uno se ha pagado, ya se ha terminado de pagar, uno que había desde el año 2006 el año pasado, y 5, y último, si sobra algo, capítulo 6, que es el capítulo de inversiones. Yo creo que es bastante claro. Niko ulergarria da. Eta hortik aparte, nik ez da ikuri horrek eusek esaten jakuz, baina nik irakurri dut hitza metzan dut eta beste periodiko baten. Beste herri baten, eno aixena errespeta gaitxik esaten. Gobernue, endeu zirrimorroa, presupuestana. Ha hecho borrador de presupuestos y se lo ha entregado a la oposición. Y dice aquí, que es una copia de Itza, que han hecho 30 enmiendas a ese borrador de presupuesto. Entonces nosotros haremos el presupuesto del borrador y tendréis y analizaremos y se quitará algo o se pondrá. Pero todo lo que hacemos en el capítulo 6 de inversiones y deporte y cultura es escuchando al pueblo con las propuestas que nos hacen. Bueno, yo suelo decir que tenía previsto, y bueno, ya os adelanto, que tenía previsto convocar para la semana que viene una comisión de Hacienda donde hablar de un calendario de las sucesivas reuniones o un orientativo, por lo menos el calendario. Y luego os adelanto también
que tenemos prevista también una vía de participación ciudadana, de la misma manera que lo están haciendo algunos otros municipios, que es a partir de la página web del Ayuntamiento, colgando ahí pues, una encuesta formulario y a partir de ella pues, recibir las aportaciones o las sugerencias de los ciudadanos. Y bueno, esas pues, ya las veremos también en las distintas comisiones que vayamos realizando. De todos modos, cada área también hará su, pues como siempre, su correspondiente comisión y hablaréis también de cada tema en cada organismo autónomo y en cada área del Ayuntamiento. Bueno, gu pentsetan gendun igual erantzunik ez zeuela, baina ikusten dugu erantzune badauela. Puntu bakoitzakiko, orden ez dugu lertzen segaitxek iakun erantzuten guri. Osa, nik ez dakizuek zelan bizi dozuen hau, baina nahi badozu egunen baten, gobernuko partiduek eta oposizioko partiduek zeu zer batera itxie eta normalena izango litzeke moduen, mai baten inguruen, proposamen ezberdinetaz berbaitxena, horinik aitxuteot izango litzekena normalena, oza, ikusten da, hortik nahiko urruneko planteamentuek ekarri dozu ezela gaurkoan. Ze zuek erabakitzen dozue zer dan gardena, zuek erabakitzen dozue zer dan prozesu parte hartzaile, zuek erabakitzen dozue ez da zer dan ulergarrize eta zer ez dan ulergarrize. Orduen, gure parte hartzie mugatzen da datorren hastien joango garen ogasun batzorde batera, nun esango jakun ze kalendario dekogun eta gia bat azalduko jaku zelan parte hartu proposamen bat eitzeko. Osa, nik uste dut hemen plantietan gabizena respetu kontua dela. Ez dala besterik. Nik gu ez gauz galdetzen zuek zelan ulertzen dozu esan aurrekontu parte hartzaile batzuk, Zorretan, zuek eukiko zuen eritzizea, igualea jotak inkluso beste bat eukilik eta guk eukiko guria. Ezke hori beste emoten. Ze guk eskari bat sartzen gu, borondate bat azalduz eta gonbidapen bat luzatuz, eta iako ez da erantzuten. Imeiez galdetu jatzue. Telefonoz, karo, zuzenien zuek azterraitxia ez da oso erreza izeten. Orduen, errekadu bidez be, ez dakizen bat errekadu itxitxe. Eta esari gai izen, gugaz kontaktuen jartzeko, untxe bosta zuzen guztizek esateko. Ba ez, babitxu, ez dugu ikusten zuek azbatzie, zegu uste dugu eitxan dugu moduen oso ondo dauela. Oso ondo. Ba bueno, gu gure ekarpenak erongo guze ogasun batzordera, eta gu parte hartzien sinesten dugulez, ba seguramente beste herrizeri, beste herritarrari, beste marku batzuk eskaintzien gazteko gendun denporie eta geure bitartekoak. Baina ez, nahi izen dugu saiakera baten, danon artien, ia minimo batzuk adosteko gai garen. Baina, ez da ez garela gai adosteko. Ez dau elkarlanerako oinarrizko arauek betetako borondateri pez. Eta hori da ekarri nahi izen dugune gaurre ona, ni galdera moduen bota dut. Pentsetan, igual, bestelako erantzun bat egongo zala, beste arrazoi batzu haitxik, ba ez, babitxu, ez dugu erantzun sonetan gabiz, eta inkluso parkamen bat, zetal, baina ingo dugu. Ke ba, gan erantzuten dugune da, ez, segu badakigu zaitzen, guken goguz, eta dagokizon markoen nengo zuez ekarpenak. Ba oso ondo, guk hori ez dugu lertzen prozesu parte hartzaile moduen, eta inundik inora ez dugu lertzen gobernuko partiduek eta oposizioko partiduen artien egon biharreko harremana izen bidanik. Eta sentitzen dut, baina erantzunkizune ez da gurie. Bueno, hori proposamena eramizu beste herri batera, bilduk agintzen duen lekure, beste herri batera eran. Eta ez esan hemen errespeto falte da benik, hori ez da respeto faltie. Erantzun jatzu, erantzun dugu. Silentzio administratibo, edo zelan ditzia korreri. Baina, zuke gure duzune eskatu, da ze gure duzunien, da ze guzunera, espatzatxo guztetan zure problema da. Eta amazazpiko aurrekontuek, urtarrien behatzizen sartzen den eskari bada, atorren hastien, ogasun batzordea deitze dagoenien, noiz erantzun gozua, parka. Ni betzan dugu gauze bat, ni betzan argi egiten garela, ondo argi erantzun jatzu, espaiatzu guztetan beste gauze bada, eta
bakizu, esatie, hor proposamenien, folio zuri beti mingule ganien, eta horraztie, hori bai bada aputxu eta respeto falta. Bai segaitzi den respeto falta. Ze ona, autoeskundietara herri baten, presentatan garenien, programa bat eraten dugu, geugez. Obie, edo txarra ba, programa bat eraten dugu. Da hori programa horreri, kanpora isile bota. Segaitzik, ze programa horretan, batzen dire, herritarran proposamenak, edo herritarran eskaerak, edo horien gendungu gitxienez. Eta esan, todo eso al basurero y folio nuevo y empezar a hablar? No. Etxatzu guzteu erantzune, betxu, geuzeken bidire, zuek igual beste era batero guzko duzuez, baina ardatz bategaz, de respeto bategaz. Eta ez beste bateri errespetorik ez tekola esan. Nik ez zut esan zuri errespetorik ez tekuzunik, da zuk gratuitamente esan duzu errespeto falta dela. Zu egin duzu erantzune, hilien bederatzi egin zen duen, geurdeko 25, 15 egun berandu hau, da nipetan dut niko argi izen garrela. Horri zurizena argitziarren, nik uste dut txarto ulertze badagoela. Horri zurizena gu plantietan dugu borondate moduen. Gu badeko proposamena eta gutunegaz batera kanera proposamen bat bialtzi jatzuek guretzat ze gai semiko zien, tratebiko zienak eta gutuneratzeko aldien agertzen da. Zurizan ez. Eta gitxi hau plantieta oinartein dan lanak kontuten hartu barik, eingo dien aurrekontu batzuk plantietan gauzenik, baina segurutan sartzen da hori plantietan gabizenik. Horri zuriz esaten dugu, badakigulako, abiapuntu oso diferentietatik hasten garela, orduen, konsensu batera ailegetako borondatie agertzeko modu bada esateko, gu pres gauz, ez dugu esaten horri zuri batetik hasi bigarenik, sino pres gauzela, beharrezkoa ikusten bada, horri zuri batetik hasteko. Baina guk gure proposamena badekogu, eta gutun horregaz batera bidali jatzuen dan hori. Orden argitziena, hemen inorrez dagoela plantietan, zerotik hasten garela, eta oinarte inoiz ezer ez basanengo moduen, egin behar domunik. Zin horri zuriz da, pres, gauz, guk argideko guzen geusek eroan barik, horri zuri baten gainien idazten hasteko danon artien. Hori da esan nahi genune. Txartu ulertu bada, sentitzen dugu. Baina ez dago ez dugu. Nik minutu bat bakarrik oso ondo azaldua folio zuriarena, ni horretara joan eiz bebai hori azaltzen, baina ezin dotizi pasaten berriro errespetu faltan zera argitxu barik. Eta esan duzula beste herri batera begiratzeko, zeitzan ikusi zu, niri behitu beste herri baten nire taldeko etxarte egiten bada bebe, nik txarte egin dabela esango dut. Bardintoz nor dagoen gobernuan. Holan egin bada, txarto eginda, txarto eginda. Horrez, errespetu falta bada, Jose Mari, ezezuk orain, ez dakit duela, 2-3 pleno, gogoratzen dut, idatziz eta irakurri zen duela, zuretzat oposizioan papera zer zan. Eta nik erantzun notzun, ados nengoela gutxi bera, hor agertzen zanagaz. Guk proposamenak egin, hurbildu, gobernuagaz jezarri, berba egin, eta hori dana guk bete-betean sinesten dugu horretan. Horregatik gabiz, proposamenak, deizek eta idatzizek sartzen. Eta nik ez dakizen bagarrena izango da, nik uste dut egingo dugula holako zer bat, kalendario bat edo. Ze hainbat garrena da, esango dira 6 edo 7 garrena ez dakizen bat iezen, erantzunik jaso ez duguna, eta hor kokatzen dugu errespetu falta. Ze oso ondo zan da Barletek, izango bazan zuekaz berba egin eta jezare eta esan bitu ez dugu ikusten nola. Eta gu geurie dekogu eta klaro deko zuena programa bat. Zuk ondo dakizu, eta nahiz eta auzoetako bilera horiek egin, 17.000 biztan inguru deko zerri honek. Eta auzo horietatik ateratzen diren, zenba jente agertzen den auzoko bileratara, oso eskuzabal, oso generosa izan da, 50 pertsona demagun leku bakoitzien, 300 osdakizen bat ateratzen diren. 17.000 biztanetako zera dau, eta oso aktiboa gainera taldeetan, talde kulturalak eta kirol taldeak eta horrekaz egin behar bai da berba aurrekontuak ateratzeakoa. Errespetu falta berriro dino kokatzen dugu ez erantzunien.
Ez esango estazulako, esango zulako, bueno, bale, ez da baiatuko dugu behar bada. Baina erantzun bez, erantzun bakar bez. Bueno, esan zu, ez da izen bat galdera inozu zela, eta ganera horrek galderatan azkenean ipintxe zuen idatziz gure dozuela erantzune. Batzu bai. Bueno, ba, idatzitxe dauz, erantzunek, nik hementekotez, bizer edo etzi hartungo dozu ez. Hementekote horren erantzune. Perfecto. Porque bizer espada etzi edo hartungo zuz. Da, nik amaitzeko, guk eusik txartu ez duzengo. Aleginen guk eusek ondoitzen, oinarten dizien moduen, da, igesen dizien moduen. Da, respeto falta beste gauze bada, niretzako. Proiektu bat aprobe hemen, daina alegine proiektuak ez ziren urten horrela. Hori da respeto falta niretzako. Da hori pasiakun Santa Luziako proiektuagaz. Ez kauz ados, ez kauz zuek ondo dau, ez hauzi ados. Bau gobernu taldie ados egon da, dan dau proiektu egin de. Errespeto falta hori da. Hemen aprobe proiektu bat, da zeuek ados ez hauzielako, aleginek egin, erramadak ibintzen. Hori da errespeto falta. Hemen aleginengo da ez txarto itzen, ondo itzen oinarte endun moduen. Eta zueri gure metodologia etxatzula guztetan, lastime bat izango da. Baina zuen ekarpenak kontu neuko duguz, hori argi ugin. Bueno, pasadan osoko bilkuran egin gendun galdera hau, oingo osoko bilkuran erantzuteko TAO eta zerbitzuaren zorraren inguruen. Eta oin erantzuti toketan dala ustut. Nik uste dut erantzute dauela. Hori ez dakigule zenbakiz zein dan, ze ez gauzela ados enpresiegaz. Esan zakuen barriro presentatako zenbakizek zeintzutien, eta behitxuko gauzela. Hori esan gendulen be. Da hori ez dugu, orduen ez dugut erantzuni. Bueno, ez dakizuela, nik dekot hemen 2015ko abenduaren 30ko tokiko gobernu batzordearen akta bat, nun udalak onartzen dau 600.000 euroko zorra. 600.000 euroko zorra 2012, 2013 eta 2014koa. Eta zehaztute dau 200.000 2012en, 200.000 2013en eta 200.000 2014en. Urteko 200.000 euro. Nik usteot aitatu barik detailetxoa kontrato barit hauela ota gaur egun honino, nik usteot iruko erregelak eginda 200.000 euro urteko, berron geratzen dire 15 eta 16, beste 400.000 euro, milioi baten gauzela. Ez da egin, ni perkupetan hau, zesatot, 600.000 euro onartute dekoguz 2014aren amaierarako. Onartute dauz. 2015ko abenduaren 30ko tokiko gobernu batzordea. Enpresak 700.000 euro eskatzen dauzela, eta onartzen dire 603.389,33 euro. Horrela, guzti hori kontutan izanik eta behin-behingo kortu hartzailearen txostena ikusirik, tokiko gobernu batzarrak aho batez erabaki du. Lehena, gerteken eskaria 603.389,33 eurotan onartzea TAO kontratuaren oreka ekonomikoaren berreraikitzeari dagokionez. Bigarrena, betebeharraren aitormenaren espedientea hastea, enpresarekin ordainketa egutegi bat adostu ondoren, hurrengo aurrekontuetan konsignazio nahikoa jarriz ordainketei aurre egin ahal izateko. Hirugarrena, ebazpen honen berri interesatuari eta udal kontu hartzailetza ematea. Hau, tokiko gobernu batzordeko akta batetik dau atarata. Osea,
603.000 euroko zorra onartute dau 2014 arte. Gure galdera zan, gaurko egunien, zenbatekoa da, nik uste dut nahiko erreza dala, hiruko erregela bat eginda, galdera da, 600.000 euro onartute dau zor modura? Edarto baten lehi duzu, baina, klaro, horren hostien batzarak eukidu zeurekaz. Da honino zehaztu bari dau. Da ganera, horien onartu bida hemen, plenoan. Han onarturekoa, honino beste leku baten onartu bida pleno baten, orduen, hori ez lehi du, ez da zer dan moduen. Esan zuen lehen be, horren hostien batzarak eukiduguz, ez kauzadoz zenbakizigaz, orduen, horren balizua bastai norakoa dan, nora bestekoan. Ez dut ulertzen. Onartzen ez duzun zor bat, onartzen baso. Bai, nik, bezke galdera beste parte bat dauko. Ordaindu da zeo zer oin arte, edo plan bat egin da ordaintzeko, hori izan, bigarren parte, galderaren bigarren partia. Bueno, a ver. Enpresa horrek eskatu guazen 750.000 euro. Eskatu horri gengo zen. Eta esan jatzuen, hamen plenoan, esan zan, ez da? Gero, gero 600.000, eta gero esan jake, bueno, hori kontratu emon jatzuen zuri osoko bilkura baten, pleno baten enbida. Ez gobernu batzordean inekoa ez da bondo ze pleno baten enbida. Zezugak judikazioa pleno baten itxemazu, haren erantzunetan adie plenokoak. Eta esan jaken, arekaz, diruekaz eskinien egon ados, da gero, egon zan hemen kontu hartzaile moduen beste bat, hau bajan dauela, da gero esan zakun, horre zenbakizik ondointe dauz. Da, hori dauz alantzan, da enpresari izan jakon, ez kauz zenbakizikaz ados. Da hemen mantentzen basarie, hor mantentzen basarie, beste leku baten erabakiz hartun biko da. Da momentuz ez da berantzunik, ni dakitzela bentzat. Da dauenien, esango jatzu. Ez dakit, nire betzako terrible da, baina ez dakit, eta noiz arte, ze plan dau? Dino, ze plan dego zuen? Ez dakit, zerbitzua etengo da, ordaintzeko zeo zerringo da, ez dakit zeren itxaroten gauzen. Zantzu zer itxaretzen gauzen, enpresien erantzuneri, hori etxeretzen gauz. Horri etxeretzen gauz. Da uste gu, egon gara, ginak izan duen moduen, ez baten, bitxen, hirubider, eurekaz, esan zakue, ez kauzela ados, ondo gero zenbakile betxute, areka zenbakizegaz. Da badakizue udaletziek, urtarrilean, beti, ota dala eta ez dala, baitzen deuz, 50 euro da, kuota hori, da, 120.000 euro, 120.000, 120.000. Osea que, 100.000 galtzia izango balitze urtien be elitxez izango. Harek 120.000 konteu eskeran 80 izango litzekez. Galtziek. Baina hori, ikus bidugu, da hainbet harinien eurek erantzune mondiziela. Erantzune, mogotan duen izango jatzu zein dan erantzune. Ia mantente mandiro posizioan, edo ez. Besterik espadau? Bai. Beste gai bata, hileta zibilena, hau aurreko legegintzaldian gogoratuko duzu egon ginenok inoiz aipatu zen, gero eta demanda gehiago dau, egin gure ez dauen jenti, modu zibil batean egiteko eta bat, orduan komenta gendun, baina ez genduen aurrera egin eta planteatu gure dugunik ez dakit hau batzorde informatibotara eraban aldan, ez dakite igual gizartekintzatik edo zerbitzuetatik, baina planteatu gure duguna da hau lantzen hastie
erantzun bat emoteko hori zerbitzu hori eskatzen dauen herritarrari, eta bueno, pues, arautegi bat, imaginaten dut, ziur gaude, arautegi bat egin beharko dela, non esaten den zelakoak eta non eta zelan izango dien, eta leku bat, pentsatu, leku duin bat izango den leku bat, holako hileta zibilak burutzeko. Zaki, galdera bata, ez dakidalako ze batzordeta eroan aldan. Bai, hori, Areñako legislaturan egon ginen bai begire, eta bat amaten zan hemen aretoan, baina ordu da egon ziren gorputze presente badau, ez badau, bakarrik inor ez badau familizi bakarrik, eta lagunek, edo zelanein. Da horretanak, hor lotu zan, eta ondo dau, behitxu inbiko da, eta ia gero, erabakitzen dan lekuetan artien, ia ze lekuten erabakitzen da. Nik galdera pare bat, lehen bai eren luzapena dala eta egin duzun interbentzioak eskatuta itxin hau, Jose Mari. Ze, horren alde defentsa egin dozunean, esan dozu, badala lantalde bat, dispuestos para cualquier cosa, ordutegi jakin bat ez dekiela, que pueden venir por la tarde, un sábado, en fin, que están como a disposición, eta esan dozu ez udaleko langileen moduen, bai? Hemen idakidala brigada behintzat, hor kokatzeko zer horretan, arlo horretan, brigadak plan baten menpe o plan bateri segituta, koordinatzen dauenak eginiko plan baten zera segimentua egiten dau, nidakidala lan orduetatik kanpo bihar egiten dabe, zapatu batzuetan, jaizetan ez deki ordutegirik, eta hori antolatu ezkero bertoko langile epe egin aldabe. Keskatu dauen izan da, defentsa horretan, diskurtso horrek zer esan gure dauen, ze moten izan deu apologia de zerbitzua pribatzeko apologiaren zer diskurtso bat, ez? Eta, galdera da oso simplea, horren alde zaudeten, zerbitzu publikoa privatizatzearen alde zaudeten. Bueno, ni bezala dut erneko udaletzien nekeusek mejora lehiz, bai ondo dauzela. Hortik aparte, dudan irie da zugaz bebai, zezuk lehen, oin 6 urte baiez bota zendun, boskatu zendun, oin 4 urte baiez boskatu zendun, oin urte bi baiez boskatu zendun, igezbe baiez boskatu zendun, igez edo Areñakoan, eta gaur boto aldatu induzu. Lehen honak izan dire tointxarra dire, ez? Da nik apologiairik bat bera bez. Hemen dau lantalde bat behien, 13 persona, dauz, talde horretan, eta eduko hau brigada hau, aparte, ordutegizie diferentie da, eitzen dube, jornada partida, goixera eta arratzaldera, da erantzune ona da. Ze, esate bat dago, eskolatan itxogine badauz, tak, handauz, goixera arratzaldera. Plazan itxogine badauz, handauz. Ez da izera apurtu bada, handauz. Da erantzune ona da, oin 6 urte, Areñatik egon ziren. Esan gendun, lana itzen demena ona da, bai, eurrera. Enpresa hori, edo beste bat, atratan demenak. Prorrogat, lan ona ondo itzen dauz, bai, bat da beste bat. Da orduen, zu be gugaz buskatu zenun, baietz. Baina oin, beste erabatera petzen den zu, nik errespekten dut, beste erabatera petzen duzu. Horrek lan berdin egiten dabiz, da horrek etxikatar dugu konkursora. Ze uste dugu errizentzako, errizen mantentzeko, ondo mantentzeko, ona dala. Horrek etxik, ez beste gauze bat etxik. Da guk, lantaldie, ondo zainduku bekoa. Guk gauzen, hemen, brigadakoak, nipzatan dut, gugez pegarik ez tekla, bat bera bez. 13 dauz, da hor dauz, eta lan hona itzen debe ganera. Ederra, handeko zuen habilidadie, zeuri galderi bota eta zeuk erruek beste bateri botateko lepueratzeko. Klaro, bota dala alde, Jose Mari, baina zu badakizu, ona botatzera etorri orduko, hortik zelako eztabaidak egoten ziren, eta zenbat eztabaide egondan, gure zera privatizatuta egoazan hainbat zerbitzu publifikatzeko. Orduan, zu badakizu hor non kokatzen nintzen beste barik. Bai,
Ja galdera txikize diez, txikize ez da egit. Idatzi sartu dugu galdera hau, baina, eta idatzi zerantzun biko da, baina benetan jende etorriaku esatera eta nahi neube kezkatu eginaz, pasana zenien kaltzada egoitzaren aurretik eta Gurutzkorriaren aurretik hor zuaitzak bota indirelako. Nik ez da izan diren obran gaitik edo, baina ez da akitz, batzuk 50 piku urte dekoz, ni beste gauza batzuen artean biologo bebanaz botanika ikasi, eta ni egunero pasaten hortik, eta web hori izena gertzen da egoera txarrien egon dizela, nik ez da egoera txarra auki daben, zen nik ez dute egoera txarrien ikusi eta jakin gure neuke. Eskerrak galdera buruz badekot erantzuna. Erantzuna edo txostena sinatzen deuz Ander Egia Uriartek, ingeniero agronomo, eta, nahi baduzu, gero kopia bat emongo txut, baina igual irakurriko dut, ez dakit osoa edo niko teknikoa da, baina, valoración del estado sanitario de los Ulmus Pumilla, olmos de la calle Juan Calzada, residencia Calzada. Respecto a los 8 ejemplares de Ulmus Pumilla existentes en la calle Juan Calzada, concretamente enfrente de la residencia Calzada y tras observaciones continuas realizadas durante los años 2015 y 2016, quisiera citar 2 aspectos por los que desde nuestro punto de vista se recomienda la sustitución de los actuales ejemplares enfermos, débiles y en estado de desarrollo de madurez por otros nuevos con alta vitalidad y en estado de desarrollo de juventud. Los aspectos son los siguientes. En las partes medias altas de la mayoría de los ejemplares se aprecian ataques que estaban sufriendo por parte del insecto Satogaleuca luteola sojakiko zuzendan, más conocido como galeruca del olmo. Estos insectos se alimentan del follaje y hojas del ejemplar a medida que la plaga va aumentando, las desfoliaciones son cada vez más grandes. Por tanto, la consecuencia principal de todo esto es que el árbol, al tener cada vez menos follaje, genera menos fotosíntesis. La fotosíntesis es el proceso de los vegetales para producir su propio alimento. Las hojas absorben la luz solar, la luz es la fuente de energía para la que se ejecute todo el proceso, el CO2, el agua y sales minerales por las raíces. Ahora, eta azkenien... Ipintzen deu, tras los 2 aspectos mencionados, gero esaten deu algún asunto más, tras los 2 aspectos mencionados anteriormente es evidente que la mayoría de los ejemplares se están debilitando cada vez más y en poco tiempo. Por un lado, porque están enfermos por la debilidad que muestran estas especies hacia el ataque del insecto y por otro lado, por un desarrollo radicular no acorde con el ejemplar. Por tanto, desde nuestro punto de vista es necesario y estaría totalmente justificado la tala de los 8 ejemplares actuales, pero siempre con el compromiso de sustituir por otros 8 ejemplares de crecimiento más lento y con medidas de alcorque idóneas. Gero... Eso ondo, nik zalantza duket, vamos, baina 10 dira, ez, 18, Gurutzkorrikoa beba dauz hor. Tartien dauz 8 kaltzada egoitzaren aurrean, eta 2 Gurutzkorriko totala bez. Totalien da 18, 6 gehi 2. Bale, ondo. Nik amaitzeko, 5 minutos antes de entrar al pleno, me ha llamado Xavier Irujo desde Reno. Es que es doctor en historia, es profesor en la Universidad de Reno, y me ha dicho que ha estado en Arizona con Egurchiki. Egurchiki vino a hacer la presentación de un libro. Egurchiki vino en el año 1970, interesado por el tema del bombardeo de Guernica y lo que pasó en Guernica. Y claro, como solo sabía inglés y no sabía euskera, no se comunicaba y volvió. Aprendió euskera y volvió al de 2 años. Y entonces en la época franquista, final de la etapa franquista, pues hizo entrevistas con el que fue arquitecto en el bombardeo, con Gastón Uriarte, con enfermeras, con algunos médicos, el enterrador y algunos otros. Y entonces se publicó un libro, y entonces él tiene un archivo, Xavier dice, muy importante sobre Guernica, en Arizona.
Y entonces que ha estado con él y que tenía la buena noticia que para el 80 aniversario del bombardeo, que va a venir con él y van a traer el archivo. O sea que han pasado 80 años y que el archivo, pues posiblemente dejaremos en el museo, que tiene un archivo muy importante sobre temas de bombardeo, que van esclareciendo cosas y mentiras que antes se decían, que es bueno que se sepa la verdad. Hori, Bageur, zazpirega margitxea banditxu dugu. Gauza parkatu, eske astu inat, eta azkenengo barikue da, oingo barikue, urte aldatu da, Gabona pasatu direz, zein dugu Bilboko manifestazioa, baina dispertzioa jarraitzen dugu, eta gogoratu egongo dala elkarretaratzea Basilikuko eskaileretan, 8 barikue. Bai. Hombre, bai, eske eskatu jo, ez dira,